Eman ala guztian aritu da Oñatz Bengoetxea eskuin orkatila utzi zuenetik orain 3 hilabete. Astean 4 aldiz joan da errehabilitaziora Gasteiza hutsik egin gabe. Planen serio ibiliga eta nik uste nabaritzen nahi dela eta bueno, esan oso pozik, hanka sensazionak. 8. asterako laster kasita zen Leitzarra Alter G izeneko makinari esker. Hori da makina bat, gravitateak kentzen dugula. Bere pisua kontrolatzen du, eta bere pisuaren 120an. Hasi zan korrika egiten, mina gabe. 5 torloiu jarri behar izan zizkioten orkatilan, ezurraz ezik kapsula eta barne lotailu ere hautsita zeuzkalako. Ebakuntza bide horretik joan zen eta errehabilitazioa ere bai. Azkeneko notizik ja dena ongi dauketela esan ditea eta bueno, hurrengo uneten ja pilotan hasteko ja entramentu bat ja programatu daukau eta esan pozik eta gogo handikin ja kantxara bueltatzeko. Ondo bidean, San Ferminetan berragertu nahi du Bengoetxea 6. San Ferminetako nik esperantza badukete gehienez gauzeko ongi baldin baiztea bintzat ateatzeko ilusio aukiko nuke eta bueno, ongi baldin manau lehena hor igual bai, baina bueno, presik gabe bintzat.